Txorietarrok eguerdion da ongitorriak aurtengo azken denboraldiko azken saiora. Porrak, Patri! Nina, bea, oporra maleta ordoka, pres! Osa, zuzera, betaurreko horrek eramata ditxun pertsonetakoa, ez da? Zer daukate betaurrekoak? Kirolariak, aitak, edo... Bale, bai, oingoz bi, bai, eta? Edo 19 urteko txoniak. Mazu, kirolariak aita. Lehengo biekin geratzen ez. Edo, oporretara doiezen, aurkezleak. Aurkezleak ere, bali duten. Utziko izkizun, oso, Ja. A ver. Bueno. Bai, utzi, xinaten hobeto gabe. Bueno, ez azkenean da, bai, gaur denboraldiko azkenengo saioa. Eta, bueno, otu zait, zerbait berria probatuko dugu. Egia esan, probatu dut, eta ondo ateratzen da. Eta oin, bueno, hainbat herritan da festak eta egiten dira, eta hemen, bakizue, gastronomia eta jaia batera doazela, eta denetan egoten dira txapelketak, eta gehien egiten dana patata tortilla, na? Eta gaur ingo ditu, 2 patata tortilla. Beteak izango dira biak, hori da ezberdintasuna, herriko txapelketetan betea ez da egiten, baina, bueno, beteak ingo ditu, baina bat oso ezberdina da, eta ez da paketeko patatekin indakoa. Paketian badator, baina beste gauza bada. Ingo, patata, hau da, patata eskatak, azkenean purea egiteko erabiltzen direnak, esnea daukat hemen, eta honekin patata tortilla bat ingo. Honik ikusi nuenean, lehengo aldiz. Benetan bitxia. Esanen, hau ezin da ona egon. Zer da hau? Eta egia da froga indugula etxean afaltzeko egin nuen atzo, eta dainek baleko eman diatez, eta gozue da, eta jo, bueno. Orduan hori ingo, gaur ingo du hau, nola, versus, boxeoa nola egiten dute, VS, hori, bai, versus. Hori, versus, ez? Bueno, betiko patata tortilla betea versus patata purearekin egindakoa. Eta nola ingo du no? Begira. Aldatetik, kipula eta baratxuria txiki moztu eta oliotan erregosten jarriko ditu. Eta artean, patatak zuritu, zerra finetan moztu, eta kipulari gehitu. Beste aldetik, kipula bat erregosten jarriko dugu, eta beste ontzi batean esnea berotzen jarri, eta hau irakiten hasten denean, horri patata eskatak gehituko dizkigu. Pure bat ingo dugu, eta pure horri kipula erregosia gehituko dugu. Gero, arrautzak gehitu horri, eta horrekin patata tortilla bat egingo dugu, betia. Nola ingo? Lehengo eren botako dugu, hori plater batetara aterako dugu, gero gainerako bi erenak, eta horre pixkat egin ondoren gazta eta urdai espiko gozia jarri, eta ero beste taparekin estaliko dugu. Buelta eman eta zerbitzatu. Patata tortilla normala betiko moduan egin, eta hauek tomate entzala batekin zerbitzatu dugu. Ba, bitxu. Ia zein izatenan irabazle, edo gero ingo inkesta batolan taldekidin artean, eta ikusiko. Bai, a ber, niretzako irabazlea betikoa, tradizionala, betikoa da, gozuagoa da. Baina egia da, eta esan dizute, harritutak geratu nintzen, eta esan nien, pikotia eta zer, hau zen moduz da. Eta, hola, gozua dau, pixkatolan, krematxu, eta ez da izan, eta ez dugu patata, egian zangukin goitugun neurriekin, geratuko da olako patata pure, lehor bat, holan, lodia... Argamasa moukua. Oso lodia, agaska ekarri dut, eta honekin nastea oso zaila da. Orduan, bueno, kontua da, hasi gaitezen betikoa, nik oliba-olioarekin egiten dut, gustatzen zai patata tortilla beti oliba-olioarekin egiteko, eta beti kipula eta berakatza jartzen ditut, txiki moztuta, erregoste. Eta ere, patatak egin. Eitu, nik beragatzana, ez dut zatin joiz jarri, baina gustatzen gaten baten dut zan ikutu ez, bai, nire amama Juanitak bai, berakatza jartze dutza, patata tortillai, eta etxean gustatzen da, beria bai. Eta bai, nik ikusi nuen errezetan kipularik ez zioten botatzen. Hau patata purearekin itezana. Eta nik zen, kipula gabe zen. Orduan bai jarriko dela kipula bat hemen erregosten. Eta horrek bai emoten dio zaporea hundia emango du. Orduan, bueno, geratu zaitezte gurekin, denboraldiko azkenengo saio dela, gero porretan goaz, gero izango zuet, eskantzu eta lasai, lasai. Gero lasai edo ez, gero indar berrituta etorriko gara. Txiste gehiagorekin, abesti gehiagorekin, errezta gehiagorekin, beraz, ez dakit zuek guro zuen gu porretara joetia edo ez. Berrikuntza ekarriko txu, eta berrikuntza beti hona die, Patri. Hori da. Eta, bueno, berrikuntzak ez die, tradizionalak, patata tortilla betiak, niri pila gustatzen jat, egisa da etxian itxeko itxurarik ez daukatela, beti izaten daulan pintxotan eta
Tabernetan da jate dituzu, ez? Bai, mi gustatzen gatolan urdaiazpiko gazta, eta batzuk eukitzen da txaka, maonesia, vegetalak batzuk bai badau zainzurixekin, eta ebentxe, taldikedian bauzkau Donostiar pila, eta Donostiatik hurbil bizidien pila, eta hanguek esaten daue, Juancho Tabernakua, patata tortilla txakakin. Hori dala onena? Hori dala onena. Hori esaten daue... hori esaten da gure lankide batek behintzat, hori esaten da, baina udan ezin laikela ara hurbildu, ze jendez gainezka egoten da. Eta nola egiten du, hor nik beteak ekarri nahi izan ditu, ze nik modu baten egiten ditut. Eta gira da, toki askotan ikuste dituzu beteak egiten dituztela, patata tortilla bat normala, eta gero gainean olako txapel fin bat jartzen dute. Gainean frantzesa bat olan krep bat izango bazan bezala. Bai. Eta bero betegarrixa. Nik bixetatik ikusi ditut. Niri, adibidez, urdaiazpiko eta gaztan adanian gustatzen jat, betia egotia barrutik. Hau da, gazta eta urdaiazpiko da gero patata tortilla gehi hau. Baina danetatik ikusi ditut, egisa esan. Nik, horretik ekarri zuet, nik egiten duena hori esan dago, lehenko eren bat egiten du. Patata tortilla, ja behin dano nazketa aukera, eren bat botatzen hemen. Pixka buelta bat hemen, platera horruzten dut. Gero beste bi erenak hor botatzen ditut, pixkat egin, baina dago, azpikaldea bakarrik, hemen gordina dago. Hemen jartzen dut gazta eta urdaiazpikoa, eta gero hau, zabaldu egiten dut tapa jartzen. Lehengo egiten dozuna, izaten da tapa. Lehengo tapa egiten dut, taparen erdia egiten dut. Ez dut egiten bestaldea. Eta gero, biak hemen batu egiten dira. Orduan erdian geratzen da, eta beste biak olan, erdi batuta moduan geratzen dira. Eta zuk ze ikusten duzu, akatsik ikusten duzu, jendeak itxen badau, erdixa, gero beste erdixa eta bueltia emon. Igual, pixutxu hau izango dela da gero bueltia emoteko saia hau. Ez da, eta autozitzen nik olan, igual barruara o erdira o geratzen dela erolan, eta, nik holan egiten dut, gero ez da giregia da, tabernetan ez dakit nola egiten duten, bai ikusi izan dudana zuk esan duzuna, tapa moduan egiten dute patata tortilla normal bat, gero betegarria gainean, eta gero beste olako tapa fin bat jartzen diotena gainean. Da eta bai dauz, azkenean egisa da, vegetala jaten bozu, asko daukiela, letxugia, tomatia, maonesia da horrek, horre erdixan betetzerik ez dau. Ez, gaina belar guztiak geratuko zeixun. Eta maonesia da, ez zan ondo geratuko. Beraz, aukeriak badauz pila bat. Eta tuit polemiko bat bebai. Zen gontu. Tortian inguruan basauen, 2016an Ferran Adriak jarri zaben bere Twitter kontuan esaldi bat. 3:50 minutu egiteko eta 6:10 minutu jateko. Eta hori izan zen, zebera izan zen, lehenetarikoa, eitxe nolako txip, patata frikitxu poltzatxo batekin, tortilla bat. Buke bentxorien, indotzagu erreferentzia noiz baitz, nik etxean probau izan dut, eta gisa da, ondo atalaten dela. Bai, nik hori inizan dut, eta oporretan juten gane autokaranekin, ez daukazula gogorik hor patatak horre erregosten ero denborarik ez daukazula. Eta goxua geratzen da, baina onartu behar dut, hau gehiago gustatu zaidala. Bai, gehiago, itxura gehiago dauka patata tortillana, betiko patata tortilla baten itxura gehiago dauka. Baina, gero, norek imaginau leike ez, nik horrek patatak eskatak kontsumitu izan ditut etxean. Bai. Eta izaten dena da, patata oso krematxua, berez gero hori tortilla baten, ez dakit nik ikusten duten, baina konfiantza dauka zuregan, zigor? Oberena da, gurekin jarraitzea. Eta gainera, atzoko afarixan argazki bat bidali zoztan WhatsAppera, eta itxura hona zaukan. Beraz, taldekoan WhatsAppa daukagu, hemen txorieneko WhatsAppa eta jarri nuen. Zerena da patata tortilla, normala ero purearekin, eta, taldeko batek jarri zuen, normala da. Ez, itxura. Hortik ez doa gauza. Kipula, hau izango da, patata pureari, horrekin egiten dudan tortillari gehitzeko, erabiliko dudan kipula erregosita. Honi baratxuririk ez dibotako. Gordeko dut beste baratxuri atala, tomate entzala dako. Niretzak tomate entzala dudakoa beti izan behar da, baratxuriarekin. Hor, txiki da, egin da, gainean beti. Ni plateran igurtzita, gustatzen jaten. Hor bereak azalia garatxe. Tauko problema jateko. Zigorrak esan dagoen bezala, hau izango da boxeo borroka bat izango bazan bezala, alde batetik aukiko dugu tortilla patata tradizionala, eta bestadetik purearekin egindako tortilla bat. Eta txorien gustatzen gustartzea gastronomia tradizionala eta gastronomia modernuan, gustatzen aldatzen joatia batetik bestera. Eta labur biltzeko urte honetan, edo sasoi honetan,
hobeto esan da, ez? Denboraldi honetan, auki itxugun errezetak, adibidez, tradizio aldetik, ditugu hainbat plater tradizional, ez? Oso tradizional gainera gaztainak, holan eltzekari bat, egin jogu Murtziako marinera, egin jogu bakaiaua 1000 modutara, egin ditugu, pila gauza, eta gero gastronomia modernoan bebai sartu gara, egin ditugu esferifikazioak, hemen zigorrek ekarri duzku, teknika desberdin pila bat, haragi mota berri pila bebai, jandau ostrukan arrautza, jandau krokodiloa, zebra, jan izan ditugu errezeta biral pila bat, bebai, holan oso berritzaileak izan dienak, berez, hortan jarraitzuko dugu datorren denboraldixan bebai, baina politxa izan da urtia, ezta? Bai. Gastronomian inguruan da sukaldaritzan inguruan. Beti esaten duguna, saio aberasgarria da zuentzat, baina guretzat berdin batzutan areta gehiago, ez? Aukera ematen digu, gu beti esaten dugu, ni laguni esaten dira, ze jendea esaten, zuretzean jango da, ez dakit, holan gauza berezia beti, eta ez, sukaldariak egizan, oso, nire etxean behintzat, esaten dena, zuen etxean berdina jaten da, inoiz gauzaren batekin erolan egun berezietan bai aldatzen ditugu, baina bezala gure etxean, makarroiak, arroza, eltzekariak, olako jaten ditugu. Arraina laban, eta olako gauzak. Eta ez dago, eta txorienek bai ematen digu aukera, horrelako gauza berriekin, eta esperimentatzeko, eta errezeta berriak eta probatzeko, ez? Alde hortatik, guretzako, niretzat behintzat, oso aberazgarria dan zerbait da, ze. Eta oso lan politxa. Zitzean autuko. Bueno, kuadriak egiten ditute, holan, esferifikazioak eta lako gauza gustatzen zure gustatzen atzo, zulaiko berritzaia, Sara. Oso, kuadriakoak exigente dauzkat. Holan, definitzen bazinun zure sukaldaritza estiloa zein uste duzu izango zela. Edo, hobeto esan da, pentsatzen duzu zure sukaldaritza estiloak definitzen zaitxula holan zure nortasunian? Ez dakit. Nik egizan, igual, ze. Ez, tradizionala, baina ikutu modernoekin. Baina nik hau da. Jatetxe bat ere izan, hori galdera askotan sartzen diate. Tradizionala, baina ikutu modernoarekin. Baina nahi zolan pixkatoina gurea, segun nola usten diazun. Baina, ez, Patri, egia da nik, hori galdera hori botatzen di jendea. Zu jatetxe bat izango zenun, ze estilo ingo zenun. Da nik, gehiago izango zen tradizionala, zerbait aldatuta agian, baina enitzake esperifikazioetatik eta enitzake. Jungo, horrelako gauzak enituzke ingo. Bai sartuko nituzkolea, igual, agian betiko errezeta tradizionalak eiteko garaian teknika berri batzuk bai erabiliko nituela. Baina bestela, betikua. Ni oso betiko salea naiz. Eta alde hortatik bai. Betxu. Jazten bebai niko klasikoan ez da. Endazolan oso. Bai, ez dakit. Ondo. Bale, normala. Bai. Txorinera bintzat, beti dotore. Txorinetik kanpo? Txorinetik kanpo beti galtzamotzetan da txandali. Beti. Bakerotan ikusten dutenean zigor, esate dute, gaur lan eukin duzu, ez da? Gaur lehenengo jaunartzea, ez da? Gutxiko gara, bera. Ez daude janen eta jakoak, jaunantzetan bebai haundiagoa dia umia gaur egun. 9 urtekin, ja, ez da izeta jaukaten. Oso altua dira. Nik uste dut, nire gastronomian nortasunan, nik uste dut, ez dakitela zein dan. Ze egisa da, etxian, kosinatzen dutenean, oso tradizional kosinatzen dutela, baina hartogabe ensaladak eta lutzagarri. Hartogabe ensaladak, baina, hori zigorrek lehen esan dauela ez, arrozak, dilistak, oiaskuak, haragi bolak pila bat. Etxean baita? Etxean baita, bai. Olakoak itxen ditugu, baina gu oso, ez dakit, txorienen arabera kosinatzen dugu etxean edo, ez? Azkenean, txorienen pila bat kosinatzen dugu, nik nire sare sozialetan bai pila bat kosinatzen dut, orduan, gero etxean egunerokotasunean, geixaunaz, xinplia. Galdera bat inaldo? Bai. Nire hau galdera baskotan botatzen, zuri botako zizuten. Bai. Txorienen egiten duzuen guztia, zer egiten duzue gero, jan eta? Bai, idia dana jan egiten da, segun nordan eta nordaben, batzutan alesei holan inbarzaio. Eta bestela, soberak etxea eramaten ditu, daukagu mutiko bat hemen ematen diola berai etxea emateko ero guk eramaten ditu. Zuk sare sozialetarako egiten dituzunak? Janiten dituzu gero? Nikolan, apunte bat olan gehitzerako kasuan, galtzo estenean, txorieneko gauzak nore jaten ditu. Eta nik esatotzat, bitxu, ETV behin badago programa bat, el Club del Taper deitzen dana, izena lapurtu inbiotzau. Eta hemendik aurrera ditu bida, Taperraren kluba. Bai. Eta, moduan, Javi Sierrak, hori da. Tipo hau idazlea dana. Bai, Julen Gorosabel. Hori. Pera da. Eta, Taper pila bat ekatze dituzte lankideak, eta hemen jaten duguna,
hori, pikoteguan, merixendan, kafien edo. Eta, gero, jendeak ekartzen dauenakin, egisa da, ez dala isa soberan. Eta egisa da, itzigitu gunean, beltzekarixak, dilistak lehen gunean zukin zinura kurri erara, pilat sobra uzile hemen, mundu osoak eraman zauen. Eta ala ere nik etxean bi egune honitzen, gero jaten olako... Bitxu, zuzenian. Taperra, tortilla, a ver... Hemen txaukau, zuzenian, ikusi hau egisa dela, ja prestekarri hau gainera, atzo ebasak isen tortilla dongo zala da... Bai, haitu. Hemen txaukau bat, ontxe, bakoitzak ekartzen badau beria, Zuzenari gara unak gaur ekarri ditu lekak bazkaltzeko. Eta uste du lekak izosgailuan sartu ditula beste egun baterako, enteratu dalako patata tortilla dola. Kafian, Bilbao aldako toloroak, ez du kafe oso gutxi jandu bustitzekoa. Jakinda, patata tortilla eta daudela gero. Orduan, gaur etxea zer eramango duen? Auskalo, gainera gero bilera daukau. Bai, alata bezuk ez adoztazu zeitxe otenik nire sare sozialetako errezetekin. Holan asko dienea ez kroketak edo itxe danean, izostu. Eta bestia, nik dauka gauza bat oso erabilgarri xadana, etxe tresna bat, holan sukalde tresna bat. Ditzen dara Denis, ugalde. Eta bera da kotxeskobia, ditzen dutzagu, etxean holan modu maitagarri baten. Eta berak itxen dituna da, soberakinak, holan, bakitzu, ofizinetan egoten da horrek paperak eta paperak eradak jaten ditunak. Nezen arra berdina janarixakin. Zu ikusi duzu pelikula hori Arriketarrak. Ez. Arriketarrak, hau da, Pedro eta Vilma. Bale, bai. Arriketarraken daukate, janaria botatzeko lekua, eta azpian daukate, holako basurde bat, janari guztiak jaten duela eta hori, Denis erabiliarko genuke hor... ez da kabitu. Oso jasangarria. Ja, baina ez da kabitzen. Pataro eta marraiz armairutan sartuko zu hori. Eingo zehose, zula zei. Patatak, hemen, kipulararekin nabaratxuriekin erregosten. Kipula, bera bakarrik erregosten. Eta hemen ingo duna da, patata pure bat. Esan dizuet hasieran. Eingo dugu patata pure oso lehorra. Hau da, neurriak ez daukate zer ikusirik patata pure bat egitekoa potoan jartzen dizute. 200 mililitroko 210 gramo segia da, honek pila bat ematen duela. 210 gramo. Ez, hemen geratuko zaigu zerbait oso lodia, gatza botako du, gurinik ez digu botako, ze gurinak bai emango zion zaporea, nik etxean pure egiten duenean gurina botatzen dio. Eta orduan, baina esnearekin ingo du hori, bai, urarekin behin alda, baina guk esnearekin. Irakiten hasten danean, botako diogu, hasieran ikusteko zuen zer lodi geratzen dan, saiatuko nahi zadaskarekin. Da, ezin izango zu. Atzoko frogan, bintzat, ezin izan nuen. Eta gero bazta hemen katu mingainen menuk. Berez, esnia botatzen da bikoitza edo. Errezta normalean. Hemen daude, dauzkat usteot, ez, gehiago. Hemen dauzkat, 300 piku esnea, eta 150 patata. Orduan, esne, desente gehiago botatzen da. Usteot izaten dela, litro bat igual. Biko jarrakada erolan, dako jarrakada bakotzak, 10 grama eropisatuko ditu ontan. Holako bat. Berez, lodi geratuko da. Lodi. Hementxe gu Gipuzkoaldean tradizioa eta modernitatea ustartzen, eta Araban dauko Elisa gizona. Txakolia bihurtu dana ontxe, eta hori bai bitxia. Argia ikusi du. Hori da. Bueno, Elisa nazi zan ardotan da, eta orduan hori ikusi zauen azabela egin gauzia da, bere gurasoak jubilau dinziela, eta utzi zotziela olako lurzoru bat gauzak landatzeko, da berak ze erabaki zauen landatzea, ondarri bizuri, matza, ondarri bizuri zerratia, matza, hau da petit corbu, frantzesa, frantzesez izaten dana, eta ondarri bibeltza, matza, txakoli beltza itxeko. Beraz, da, nik uste dut, ez dakit munduan edo, baina, behintzat, Euskal Herrixan gure mundua dela, lehengo apaiza, txakoli gile bihurtzen. Bi gauzak itxe ditu, Gure aitza, sukaldaitza, kritikoa zan, eta ardoak asko gustatzen zitzaizkion, eta ikasi zuen guztia ardotan, Errioxako lako, fraile moduan juntzan, eta tokatu zitzaion laguntzaile upategiaren o bodegaren arduradunaren laguntzaile.
eta arekin ikasi zuen ardo inguruan zekien, eta han ikasi zituen ardoak maitatzen. Baina, mesetan emototzuen arduan, ikpetzetan zela supermerkatuko merkiena, berez, hori izaten da, benetan kristoren gorputza da, horre, kriantzak, reservak da, haugitze dituzte ardo honak. Jateko garaian, nik ez da hori mesatan erabiltzen zen, baina jateko garaian ardo honak erabiltzen zituzten, eta han, gure itxako hori izaten zuen, han ikasi zuela, eta han, hortik gero bideratu zuen bere bizia, pentsa. Kasetaritza, ardoetaz, janarietaz eta ikasten, zerbait jakingo zuten haiek. Apaizonen izena da Juanjo Teiaetxea, eta bere enpresan izena da Tantaka. 2017an zabaldu zauen, eta lehenengo zitxun hektarea bat, eta ontsa 6 hektarea ditu, mahatzaken. Beraz, bada zeus, eta mesa ematen dau, mesetan edo. Hori, denbora ematen dio? 3 herrixetan ematen dau, eta gero beste denbora dara emoteotzie, irokiten uzten dago. Eta beste denbora ematen dau, upategi xan. Eta emonsotziela aukeria, orduñan emoteko holan mesia, eta berak esan zaben, Bizkaiaraino joaten bada, gero ardu kontutan da ezin dala ibili. Hau, esaten sustasuna, ez da. Esan duzu, Patri, ezin eskoa, behitu. Geratzen da hemen olako bloke bat. Argamazia. Bai, baina badauka itxura, guk hemen niri patata egin zan, iten duanean patata tortilla gustatzen zait, ondo erregozita, hau da. Ez du kolori, temperatura oso altuan, eta denbora luzean eukiten dut hor, ondo konfitatun da bigunak geratu arte. Eta hemen, oin, ikusiko ditu bat, geratuko dira olako multxotxoak, ez da batzen, ez da geratzen olan pure baten moduan, eta bai dauka horren itxura, konfitatzen denean patata eta geratzen denean ondo bigun eta horren itxura pixkat hartzen du honek. Eta hori, hemen, landu, bai inberdana, erabat, desegin, eta gero, botako diogu, hemengo kipula, gehi, hor dagoen olio guztia. Horrek emango diolako azkenean, gune egun, zaporea eta ina baita samurtasuna. Baina ikusten duzue, hau geratzen dela, olako gauza, etxiak egiteko garaian, nik uste dut honekin egiten bauzue, ez da, urakanik ez zer hau botako duenik. Oso ondo. Da ontxe, ideiak emongotzau igual jendiai, uda eta Euskal Herrixa zerekin lotuta dauz gastronomiako txapelketekin. Eta gastronomiaka txapelketa horrek askotan izaten die patata tortillanak. Beraz, zehose originala nahi badauz egin, hemen txaukatzue, Sigor Iturritaren 2 proposamenak. Patata tortilla tradizionala betea, eta... Baina... Igual, honek ez dakit olan... Nik lehiaketa batean nuen ikusi... Ez dut ikusi beteak. Beti patata tortilla normala da. Zainik, eta uste dut, arautegian hori jartzen duen. Batzutan bai jartzen dute, arautegi batzutan. Osagaia bakarrik izan dira. Hau eta hau. Bai, jendeak ez eramateko injako gauzak, edo gehigarririk, edo... Bai, ero ez juteko, gauza berriak esateratzeko, betiko tradizional aldera juteko, baina... Eta danok aukitzeko igual, eskubide berdinak irabazteko, ze osagaia da dienak, ez? Eta orduan, hor kontatzen da, goitza daukan eskua edo puntua. Eta egia da zu esan duzu, patata tortilla tradizionala, beste bat gehien iten dena paiak izango ziren. Bai. Marmitakoa. Mungian adibidez, ontxe San Pedrotan ustaia hasieran, edo San Juan bukalean izaten da sukalkixana, oso famatua dana. Hori marmitakoa, paella, gero Bilbon, azten agusixan, izaten dela aurten, 17:25, hor, ze ez da benitzen, ze kategoria desberdina dauz, pisto vegetala. Patata tortilla. Azkenengo 6-7 urtetan dago beti aukera vegano bat. Pistoan dako? Ez, txapelketa bat veganoa. Lehen zien beti, izate zien txipiroia, patata tortilla, pilpilla, bizkaitar saltzan bebatzutan, gero sukalkiana, eta azkenen urteetan esartu dute bat beti aukera veganoa. Hau, pisto vegetala. Horten pistoa, beste urteetan patata saltza berdian izaten dira. Abeio. Baina arraingabe, saltza berdian, baina arraingabe izan berdian. Gero patata tortilla, txipiroia tintan, sukalkixa, bakaioa pilpillian, marmitakoa eta bustan gixatua. Tanik galetzotzan ere buruai, egongo da bateon bat, kuadrian bat, edo pertsonan bat, eitxe itxula txapelketa danak. Ze hau da, egun bakoitzean, bata. Bai, badauz. Eta badau, egongo da baten batek, baina egongo da baten bat, danak irabazi inditxula urte berdinean. Uste hori esetz. Hori la ostra izango zen. Imaginau.
baina patata tortilletan ni ondan hau Bilbon da, 500 patata tortilla eta orkesten dira, eta irazten dutena beti dia honek lodiako lakoa dira, eta nien ezein lodizalea, nien ez betiko patata tortilla salia, eta iara oso samurra daude lodiako lakoak, hemendik eta hemendik ondo egin da, hau da, hemendik egin da, eta erdia gutxi egin da. Eta, bueno, bere artea dauka horrela nahitea, baina... Ni baki zergatik, zegor. Betikoa, nahiz oso, zeba? Horrek, epaitze dituztenien eta, karo, gauza desberdina gartze dituzte kontuan, ez? Alde batetik, estetikoki, bestalde, ez dakit, igual usaina, bestalde teknika, bestalde saporia. Eta igual, ez dakit, estetikoki badi, deigarrixak. Ja, baina puntu gehien emoten duena beti dala biderbi, da saporea. Saporia da beti ematen duena. Guk eguzal dugu munduko patata tortilla politena, baina ere berian gero espada gozoa, eta beste bat ordea, itxusia ero esain polita, baina oso ona badao, egia da ez dala izango irabaziko duena. Ze azkenean hor bilatzen duzuna onena. Baina, puntuazio aldetik ondo gongo da. Aurrek urtean, Donostiko jaixetan, abuztuan izaten dienak, hortan, inzabe nola, txapelketa berezi bat oso politxa dana, eta emaitza biharrian, epaitzen da prozesua. Hau da, zuk dana garbi-garbi aukitzia, ordenatua kosinatzia. Gero, soberakinak eta asko ez ustie, da holako gauzak epaitze dituzte. Berez, bueno, politxa dabe, bai, prozesua. Bueno, politxa da ikusti hau gero nola bukatzen den, nola betetzen dugun, orduan, uz dezagun patata hau egiten, pixkat, kipula ere ondo erregozten, eta erregozita dagoenean, ona botako dut, kipula guztia, eta erengo da aurrena hau ingo du. 8 arrautza dira bakoitza dugu, hemen bi apareko, 8 arrautza hemen, eta ero, bueno, beteko ditugu, sartaia ez dakit, zeinetan ingo da, baina, bueno, txoin, erabakiko. Bueno, hemen daukagu, purea gehi kipula. Probaudo da, aitortu jozut, enaura hainona espero. Baina, nik ikusi nuenean, Patri, nuen ematen beragatik ez da txakur txiki bat ez. Zanen, hau, ez da ojatei. Eta gero, zanen, nio? Eixa bai, tipul karamelizatuak eta eitzen dotzala. Bai, eitzen dotze. Nik uste dut horrek, bueno, pustarri asko ematen dizkio. Bai. Hemen, sardezka, zu bizian, eta pizkat zapaldu behar da, Holan, zatiak ikusteko. Taldekide batak esan dagoena, esan gotzut. Ez da txikia izango. Bai, bada. Hemen daukadana platera, olio pixkatekin igurtzi dut. Ze atzoek etxean honitzenen urarekin, erdi inda gero itxasteko garaian da, esan ondo askatu hemendik. Orduan, gaur uste dut etxean hobetu indu dela. Bueno, hemen, txorienen zuentzako. Gure etxean. Gure etxean, hori da. Sardaia, bero. Eren botako du hemen. Eta gora dezagun, tapa izango dela. Tapa izango da, tapa. Holan, pixkat egin da, eta, bueno, buelta emango diot, eta hemen utziko dut, erdi egin da, hau da, alde hau, egin gabe. Bai, eta zu, epaia izan zer horan Euskal Herriko gastronomia pila batetan, eta ezagutzen duzu Iñaki Madariaga? Iñaki Madariaga, pirista bat? Omen da, Euskal Herriko gastronomia txapelketa gehien irabazten ditun gizona. Nungoa, eta zer zeiten duen? Bere da, ez dakit nungoa dan. Bale, orkoa, ez dute, bai. Euskal Herrikoa. Bale. Eta irabazi ditu, Bermeokoa, irabazi ditu Mungiakoa, Bilboko. Bizkaitarra da, bai. Antza? Iepi. Kolore munduko golitena ez da, baina, bueno. Bada. Hau, alde batetik, hor. Zagatik ez? Beste olio txorrota da bat, berriro, zu bizian, hemen, oberena, bakuse olio da nire beltza, hemen goa, baina hor azpian daukat, lehen patatak egiteko erabili duguna, hori da, bueno, oliri horik onena. Eta oin, ingo duguna da, hoxe, beste bi erana botako ditu eta jarriko diogu. Gazta, urdai azpikoa eta ero, tapa. Bi buelta hor dana holan batzeko, beti ez da ondo ateratzen, hemendik ja, espadani hemen zaten dana. Ondo atarako da, zigor, konfiantza da, errezeta baten osagairik garrantzitsu. Venga, zigor, zurekin, herria zurekin. Zu izango zara gure Iñaki Madariaga. Bizkaitxarra, azken, Bizkaitxarra, bai, frunizekoa, hone. Eta bai, hori, irabazten ditxula, hori, ikusiko da, beste partaidiek, ikusten badaue Iñaki hurbiltzen, ni bai parte hartu bide esan da. Ez dut irazten, ez dut iraziko.
Bueno. Orduan, behi gazta, edo zen gazta holan urtzen dana. Bat. Hemen, gero, urdai espiko egozia, ero nahi duzu hemen, zuen nahi duzuena, eta oin, txapela. Hale, ba. Tapa. Hor entzuten da, Hola, hau garbitu. Beti, patata tortilla bat ondartzera behar baduzu, garrantzitsua da, hemen geratu da arrautza guzti hori, gero buelta emeiteko erabiltzen baduzu, hor, ez da hilko, ez dira hiltzen hor dauden, ez da kutsatuta baldima dago arrautza, garrantzitsua da platera hau garbitzea ondo. Somorrotxuak eta. Bai. Hau da golpe lehorra eman behar zaio itxatzi bada, ze horrek gazta eta horrek ikusi dut hemen, pixkat, itxasten jundala. Bueno, paretatetik apurtxo bat aldendu. Bai, eta berez, honi bigarren bueltat eman beharko nioke. Eta ero hau bestea berdin ingo dut, sistema da berdina. Orduan, golpe lehorra askatzeko. Eta tatatatxan. Eta itxatzita geratu da. Txak. Bueno, hau izango zen, patata purearekin indakoa, tomate ensalada listo dukat, utzi da zue beste egiten, ze Patrinen errezetaren ni dastatu nahi dut, orduan, momentu baten, askar-askarringo dut hau. Ja, normala, jokaera, ero laniteko moduan, berdin. Nik joan gonaz, ja, sardeskak ataraten, segitxuan gauz. Hori, itxatuz. Iritsi da, egiaren ordua. Osa, iluntxu hau dauena da? Iluntxu hau dauena da, hau eskatarekin indakoa. Horrekin, eta bestea... Eske barrutik ikusitza, ez zinun esango, Ez du ematen, ez? Zer pasa, ez gauka, holan, patatan... Krematxua... Bai, pusketetan. Eta zaporian ere, hau pixkat gehiago utzi du agian egiten. Bai? Baina... Horen ikusiko dute. Biak ere, antzekoa direla. Zelako itxura. Eta gogoratu, hau egin dugu, patata pureak egiteko horrelako eskata batzuekin. Eta, ni bitu, gustatzen zaidana, omen, tomaten salada botaten duen olio hau, gero hor bustitzea patata, eta garnikako piper batzuk. Hemen, bueno, hori izango zen niretzat udako afari, baskari gogokoena. Dagoen plater kombinatu honena. Bai, hemen dauzkazue, gure bi patata tortillak eta lehiak eta betiko patata tortilla betea, eta hau da sobreko purekin eindakoa. Patri, emaion nahi duzu nahi. Hale nahi hone, kurisa egeixa emote dozana. Nik platu hori, nik betikoari emango diot, tradizionalari. Benetan goxua, Ez du ematen, egia da... Niri, esaten bostazu, enauen esango, inoiz, dala patata eskatakin indako tortilla bat. Inoiz bizta. Biratzen dala, hau paketeko patatakin baino, indako baino bia. Bai, igual bai. Niretzat. Ontsa hau probaukot, eta nik ontsi hau, holan... Zer freskoa honekin, ondo. Kombinatzeko, bai, gazpatxo bat. Bikai. Hala ba. Eta ontxe, sopa freskotxo bat atzo lasaina nahi nauen, gaurkua, butxat freskotxoa izango da, gazpatxoa izango da frutana. Zuk marrugixena inzaue, indala, gutxi hilabete batero, eta ontxe, sasoia aldatu denez, eta ontxe gerixe dauzkau. Bai. Gerixe nahi ingo. Eta izango da gazpatxoa tomatiakin, gero feta gaztagabe bai jarriko zau, menda apurtxo bat, Bera ez, desberdina. Konta nola ingo duzu. Lehengo tomatiak, piper gorrixa, berakatza, tipuleta, ogixa, ospina purtxo bat, eta gatza eta birrindu ingo 2 minutuz. Gero gerezisa gehitxu, ura purtxo bat, menda eta beste 2 minutuz birrindu. Eta azkenik oliba olixoa gehitxuko zau, berriz birrindu, eta edolontzitxotan edo katillutotan zerbitzatuko menda, feta eta olio apur batekin. Zezabize esaten zitazun? Urdai espikoa, urdai espikoa lango barnizio moduan. Bitu, gaztarekin ez du probatu inoiz, nik egia esan... Dauzka guntxe, baratzako tomaterik freskuenak, eta horrek bota, Tantakarik espadauki hori asalia. Bai, intza eta holan espadauka gainean ez dira freskoak, esan nahi du, orduan... Hori da. Bueno,
ero intza, ero berdinako flip-flip batekin, lortzen duzu magia berdina, baina, bueno. Eta hau, olako, bueno, berezitsuak izaten basari, tomatian azalakin eta, eleikena da galdarrezatu, eta gero uro hotzetan itxotzekin, negosketa etentzeko eta azalak kendu. Olako bizkotxuak, olako gazpatxuak, finauak atarateko. Baina, bueno, ez da besta oso biharrezkoa. Eta gero itxen die, 200 mililitro urotz edo izotzak gehitxu, apurtxe bat testuria emoteko eta freskatzeko, bai. Hau janbia, utzotza. Bai. Hemen, bueno, batzuk iten dute fruta eta, bueno, nik marrubien hain dituen, gero batzuk mangoarekin badago bersioren bat, meloi erabiltzen da, ze azkenean kontutan izan, normalean, luzokerra eramaten duela gazpatxoak, eta, bueno, nik beti esaten du, niri meloiak eta gazpatx eta luzokerrak zapore oso antzekoa daukate. Ez da, familikoa diren ero ez, baina zapore aldetik egia esan oso antzekoa direla. Egon zan, proba bat sare sozialetan, zuk jaten zinun meloia, azukriakin, gainetik, begixak itxi, ez, alderantziz, luzokerra azukriakin, begixak itxi eta jenderizena. Testura aldetik eta antzekoa dira. Eta gero, oso urtsuak. Oso urtsuak kolore aldetik biak oso antzekoa dira. Ez dakit, zapore, eta ni zaporea benetan hartzen didala, horrena. Pauka. Meloia i luzokerrana. Hemen 600 gramo dauzka tomatianak. Etxukotza bai, tipuleta 15 gramo, piper gorrixa 30 gramo, eta berakatz atala. Gero, gerixei, enjotzaten aia da, azurrak kendu. Beraz, joango gara gutxinaka, apurtxo bat birrintzen. Likido pixkatekin ero gabe hori? Likido pixkatekin igual apurtxo bat, honek ardezan. Arrapatzeko azpitik, ez? Hori da. Horrelako ontzi bat ez daukazuna, betiko irabia gaiuarekin ere berdin, kontua da, berduna, zerbait, robot batero, indartxu, gatza gai bontxo batakotzat. Hemen txorienen, da hon, irudi, ez da, gero geratu zan hori, ez, Alberto, hemen ingen duen, ez da, arroz, ez, hartoarekin indako sopa bat ere ingen duen, hemen sartu genuen, eta intzen. Bakiz esan bizun. Atea zan, hartoa lana lehertu, eta ni banekin ez zutela moztuko, zanuen, hemen inberdana bain, irripar, artegia pixkat garbitu, eta jarraitu ezer ez da gertatu moduan. Beraz, hori EITB nahieran ikusteko aukeria badau? Bai, eta izan zen, harto saltza bat eta biziklin. Hau dira, zornotzan daukate, egiten dute biomekanika, bizikleta jartzen dizute zure neurrira, zure, azkenean jendeak orduak pasatzen ditu bizikletaren gainean, eta egiten dana, zure neurrira jarri aurkia eta dana. Eta goratzen naiz hori, hemen berua sartzen bauzue zerbait, kontu zibili behar da. Emoten diozunean irabiatzeko, ze ondo eutzi, ze normalean, presioarekin hori neko hermetiko izten da, eta, gu kontuatu ginen, eta gotele berezi bat jarri genuen hemen, gure txorienen, holan pinporta horizkekin, eta, lehertu zen, kontu da, barre bat zugotak genituen, eta hori itzen, oraindik ikusten dudanean Andoni, uste Andonikin izan zela, horrekin akordatzen da. Bai, hori itzen dit, goratzen zara zuenean da, enez goratuko, euskaulako batzuk txorienen, aurten izan dugu baten bat, ez da, istripun bat edo gertatu bada, kameratik kanpo igual gehiago, ez? Bai. Bueno, nik istripu hau izan ditut pila bat, hemen behatzak, hau erredot, hau moztu dut, hau ez dut moztu ontxe, hau gere zixena da, ez da odola, baina izan liteke. Baina ez da, istripu lan gastronomikoak nire partez bai egon diela apurtxo batzuk, erreduran kontuekin eta, baina... Sukaldari guztiak gertzen da, torpia izaten bazara gehiago. Hemen txitxoin zio. Kontua da, ibiltzen danari gertatzen zaio, eta gehiago ibiltzen bazara, aukera gehiago dauzkazula gertatzeko, ez? Hori argi dago. Gatza pura gehiago? Gutxi ibiltzen bazara, ez zara ibiliko, edizango. Bai. Argi dago. Ospina bota diozu, gatza... Ospina, gatza, ontsi botakotzat bai, oliba olioa. Bai. Eta hemen guk, behitu, ez dakit, sukaldaritzan, guri mimoa gustatzen jaku. Eta horregatxik, guk beti aukeratzen dugu, urzanteren oliba olio extra.
Hau da, botia gainera kristalesko botien eta etorten dana, 100% naparra, kalitate gorenekoa, eta 0 kilometrokoa. Azkenean dauka kupax paregabea, honek ematotza saporia eta usaina kristona, eta bai kosinatzeko, bai gordinik erabiltzeko sopa baten, gero bai gainetik jarrikotza bapurtxo bat, eta guri bidaiatzea pila gustatzen gaku, eta abenturan ibiltzea, ze kosinatzea azkenean abentura bada, eta kultura desberdinak ezagutzea, eta guk hori, urzanteren bidez eiken dugu, beraz, hau da guk aukeratzen dugun olioa. Eta? Eta horrek... Bai. A ber, gu beti esaten duguna... Pultsoa gehiago bota betzata dana. Beldur gabe. Hainbeste gustatzen Ni desente botatzen diot, Bai. Desente esaten dana, litro laurden bat erolan gutxi gara, bai, gorputza ematen dio, eta... Eta hau da, originala holan trukua, dala, nik bat akonatzen 6-6. Menda ostoa, Menda ostoak, bai? Bai. Eta honek emon kontza freskotasuna. Batek esan, tuti frutia jan behar aldu, hori, neko harriak bat nun zan, eskatu zuen, taberna bat oso. Bueno, ataltzen dizkidura kombinauak oso berezia. Bai. Eta ez da gintonika, ez da zer zan prestatu zion, da, Macedonia bat, zer letxe de gau, frutapilla, ez da zer zeugan, da, gintonika Macedonia da. Pentsau. Anekdota hori oraindik, baina, olako kopa handi bat, aurrena nitrogenotan ostu zuen, ez da izan... Zemako brauzat zuen kopa bakoitzak? Ez da git, asko, 10 piku euro. Baina hona zegoen. Eta gaina hori fruta janta eta ja... Merezi zauen. Bai, zartik ez. Bai. Iztuak gure gazpatxoa? Bai, ataltzen bastasulan katilutxo bat, Vale. Hau, gero aukeria dau, geixau birrintzeko, nik normalian 2 minutu edo izan da itxut, Bai. edo gero iragazteko be bai. Vale. Adibidez, hori igual gerixan, saltxuak eta ekideteko, baina bestela be, honek ematen da bolako fruitu gorrixen... Izan dara ikusgarri izan da, jarri kolore zunean, aldaketa, kolore aldaketa, lehen egon da holan gorrixka, larrosa, holan triste bat, eta, bueno, jarri duenean horre birrintzen, bapatean, gorritu da, eta ikusgarria, geratu zaigona kolorea. Eta hau, listo, gure sopa. Bai, hemen esate dute handalu, ez? Oskailuan sartu behar dela eta gero jan beharko litzakeela, ez? Hori da, guk ontxe sartuko, gero kamaratik kanpo ingo edo etxere eramateko, eta hemen txebeitu. Gazta apurtxo batekin, hemen da ostotxoa bai jarriko zau. Hemen, eta, esagotzutena, gordinik, oliba olio, extra, virgina. Patri, hor beralden gazpatxoa nola jaten dute? Eran iten dut holan katiluan, erokoiarakin jaten dut. Platerian zerbitzatzen da normalean. Platerian ez, baina etxietan eta edalontzixetan, Bai. Bai, bueno, edo bentzan nire etxean, edalontzixetan beti. Vale. Hemen txe, gure, gazpatxoa, gero zixekin. Hau da, denboraldiko azken lozeta. Egia? Hau da, gure denboraldiko aurtengo denboraldikoa, Zerako erantzunkizuna, honekin izten dugu denboraldixa. Sano, poli-politx, koloretsu, bixi, sasoikua, hau da txorineko erresumen politxa laburpen moduan. Bai, hori da. Ez da utxarto? A ber, biblianetik hartuko dut pixat. Ez da, zuk ez dozu menda igartzen, ez da? Menda ez da nabaritzen. Ez da nabaritzen. Ikutu bat, hola bai. bai. Ikutu oso txekixa. Eta gerezia pesta gehiegi, hemen egia da tomatea, piperra kutsi bota diozu baina putu bat, eta baratxuria bada, baina oso nahu. Oso goxua, benetan, gomendatzen dutzu etxean probatzia, eta benetan gomendatzen dutzu eguna da, uda politxa pasatzea, datorren urtean hemen hileraiak beratzi egotia EITB-en guri ikusten, 3. urtean iretako zigorrendako, zenbagarren urtea izango da? Zenbaki potoloak, 10 urte egingo ditu datorren urtean, baina hori, bueno, aurten irailean, bueno, ez Alberto, datorren urtean 2025ean, otzailean, 10 urte txorienen zuekin beti, benetan oso eskertua lantaldeari baita, zuri ere, jarraitzen, Johan, eta esan dagoa Patrik esan dizuena, ondo pasao porrak, eta iraien ekusiko da. Bai, eta eskartzeko zuei bai ikusten dozkuela egunero. Hori da. Agur.